Kaixo 2030. Gaur ikastolan gaude, eta 2026ko martxoaren 16 da, astelehena. Eskutitz hau idazten ari gara gure ametsetako bizitza irudikatzeko. Gaur egun gure herrian nahasketa bat da. Azal, kolore, hizkuntza, tamaina eta modu desberdinetako pertsonak gaude, eta horrek egiten gaitu berezi. Zu heltzen zarenean, gure herri eta ikastola leku inklusiboa, errespetatzailea, eskuzabala, bullying eta gerrarik gabeko izatea nahiko genuke. Baita espazio natural handiagoa, zonalde berde gehiagorekin, non zuhaitzak eta landareak egongo diren. Amesten dugu parkeetan ume guztiak jolastu ahal izatea, mugarik gabe eta arrazkeria desagertzea. Ez dugu nahi inork bakarrik edo triste sentitzea. Guztiok izan behar dugu aukera, poza, segurtasuna, babesa eta lasaitasuna sentitzeko gure egunerokotasunean. Gaurtik aurrera inguruko guztiekin egoteko haserrealdiak hitz eginez konpontzeko, elkar laguntzeko eta gure ingurua zaintzeko konpromisoa hartzen dugu. Honekin etorkizun hobeago bat lortzea nahi dugu. 2030 zure zain gaude.